Liburu honetan istorio bat aurkituko du, eta istorio horretan azalduko da zein izan diren gure leinuaren historian zehar gertatutako moldapenak eta nola eragin duten une bakoitzeko ingurune baldintzek gure zenbait ezaugarritan. Horren bitartez, jakingo du gaur egun ditugun zenbait ezaugarri nondik datozkigun eta zein hautespen presioari erantzun zioten moldapen horiek. Hori da irakurleak aurkituko duena. Bizitzarekiko grina, nik uste dut hori berez dagokigula, gizakioi. Bizitza ulertzeko grina baino nik esango nuke gizakia ulertzeko grina dudala. Niri gizakia, giza animalia interesatzen zait beste gai guztien gainetik. Alde horretatik gizakiarekin zerikusia daukan guztia dut interesekoa. Ezagutzan, zientzian beti izaten dira ondorio okerrak ateratzeko arriskua. Eta segurazki erabiltzen ditugun probak edo aurkitzen ditugun aztarnak urriak direnean arrisku hori handiagoa da. Hala ere, onartu behar duguna da edozein ezagutza mota, edozein ezagutza klase istorio bat dela. Eta istorio horren bitartez saiatzen gara gure realitatea, gure ingurua, unibertsoa, gizakia, saiatzen gara ulertzen, saiatzen gara horri zentzu bat ematen. Horretarako erabiltzen ditugu behaketak, esperimentuak, gogoetak eta bar. Testuinguru horretan nik enuke hitz egingo ondorio okerrei buruz. Nik esango nuke istorio horiek hobeto funtzatuak edo ez hain ondo funtzatuak izango direla, ez? Baina ez interpretazio edo ezagutza okerrak eskuratzen direla. Hautespen presioak mota desberdinetakoak izan daitezke. Eta kulturalak dira, hautespen presio kulturalak ere badira. Ez bakarrik gure espezian bide batez, beste espezietan ere, beste zenbait espezietan ere eragiten dute. Horrek esan nahi du, kulturaren eraginez edo garapen teknologikoaren eraginez ez dela gelditu evoluzioa. Jende asko uste du, hain egoera honean bizitzagatik ez dugu evoluzionatzen. Hori ez da egia. Zergatik, bestelako faktoreek eragiten dutelako gure ugaltze ahalmenean, gure ugaltze intentsitatean. Beraz, faktore horiek kulturalak baldin badira, orduan, hautespen presioak kulturalak izango dira. Eta hori, hain zuzen ere da gertatzen dena.